arbasoen sarraski, ulertu ezinak zauritan inkisizioa, intzirita minak naiz eta garaiak sekula, ez diren berdinak gaur egun ere zalditu, erretzen sorginak. Nire bada nire gorputza, noiztik da kaltea soldatari irekitzea, etxeko atea zuk erabaki lez tabernan, lanean astea, nik ala erabaki nuen, puta izatea. Gaztetxeko pazkaritan ni naiz baba lorea, manifa erogarrasika, galtzen dut kordea, txistez beteta izaten dut, sujetadorea, baina nerea atentzioa da, ta ez humorea. Mingain punta zaluak urtzen, naizen ezabilan nire bularrak doaz beste, bi bularren bilan naiz dildo forman jostagarri, liteken zakila nahiago ditut atzamarrak, eto ukabila. Sorginak, betiko sorginak, emakume politikoki desegokiak. Sorginak zutara! Alargunak, ezkongabeak, ederrak, itxusiak, lesbianak, etxeko andreak, jakintsuak. Eta batez ere estigmatizatuak. Garai batean, sutara bidaltzen gintuzten, bizirik erre. Gaur egun ordea, ez da beharrezkoa dagoeneko. Nahikoa zaie, gu bizirik erailtzeko gure izaera estigmatizatzea. Sorgina izatea leporatzen digute, puta izatea, naiz feminazia. Eta marka hori tatuatzen digu gizarteak azalean. Gara izarretan, esklabuei burdingoriaz egiten zitzaien moduan. Gure aurkako akusazioak ukatzea alferrikakoa dela ikasi dugu. Imaginatu esklabu beltzak gizon zuriaren aurrean, berea ez dela esaten. Marka hutsak, justifika ezina, justifika zezakeen. Gaur egun ere bai.